ordu eta inguruko iraupena du dokumentalak, eta gero pixka bat dokumentala ikusi ondoren Eneko Bidegain, nekin Salvador Zalditxo bat irikiko edo. Eneko Bidegain da Salvadorren biloba, Salvador Zanaren biloba, bere ama, bizi da oraindik, bere ama da Salvadorren alabari gaztena. Ondo esan nahi izan. Bueno, Lau urte pasatu zituen Eneko Dorrosorok dokumentala hori egiten. Entu batez pentsatzen zuera hartuko argitaratzea produktore bat aurkitu behar da, ez da aski ekoiztea edo grabatzea, eta falta zitzen azken urratxo produktorea ekoiztetxea aurkitzea, gero segurtatzeko finanziazio bat, eta zabalko azkenean noizbait lortu zuen. Orduan demora asko ikutan ikusi dugu gure etxetan, baten etxean, bestearen etxean, eta enekin ere egon zen, bideoan ikusten duen minutu batean, gurasoen etxean. Baina beste behin nire laneko lekuan egin zuten elkarrezketa bat aski luzea, ez da deus atera hortik, 100 ordu grabatu zituen. 100 ordu, nik uste dut. Ziziz sakonak eta laburpen bat, azkenean horren bat laburpen dugu dena. Bidearen aldia da gaur ikusi dutara, dokumentala, eta uste bidearen aldean ikustean horrenik gehiago gustatu zaidala oso sakona da, oso sakona da dokumental hori. Aipu interesgarrian izan ditu, aldea guztietatik eta bai, unkigarria da, noretzat berezia da, ez bai, non izan bukaeran ipatzena, tipian izan, 14 hilabete dituen, izanean, ez dut bere oroitzapenik, bakarrik dut bere oroitzapena, sekulan ezagutu ez dudan, edo ni txiki-txikian itzenak, biltzen eta famatu horren itzala. Beraz, etxekoen aldetik entzut nahitekena, bereziki, etxetik kanpo duen fama hori horren berri askipitanik horren kontziente izan. Lakotz eta milagaznegatik. Gogorrak segitzen du laino, gaur egun, eta iparaldean ez dugu lortu eskolegiaren ezagupena. Ez ditugu eraiki gure instituzio bereziak, baina hori buruz ari gira, eta segitzen dugu borroka hortan. Ez egit beste zegiago egan. Hemen agertzen da ere dokumental honetan eta guretzat biziki importante izan da borroka denboran eta gaur egun oraino. Gure eskakizun nagusitai bat, justuki herriak bizitzen segitzeko eta irauteko eta hartzeko. Guretzat premiatsoa da iparraldeak bere autonomia okan dezan. Bakit egoaldean ez duzela batzuk beden ez dutela ongi ulertzen nolaz gure eskakizuna autonomian mugatzen alde. Baina guretzat da lehen urrats bat biziki importanta eskualegi osoaren eraikuntza. Eskualegia eraiki nahi badugu iparraldeak bizi behar du. Izaite politiko bat behar du. Eta gure eskakizuna beti autonomia benan lehen urrats bezala. Askatasunaren bidean lehen urratsa. Ez da hortan gelditzen, benan lehen urratsa da. Hogeita hama urteko borrokak zerbait ekarri bani badu da guk dola berrogeita hama urte bakire ginera gauz batzuek erraten, bereziki iparraldeak instituzioa behar dela, beste ekonomia bat behar dela, beste etxe bizitzaren inguruko beste politika bat behar dela, turismoaren beste politika bat behar dela. Gaur egun, arrazoi desberdinen bat zentzat ere, baina gehiengo zabal batek hori entekatua du. Eta hori onartzen du, eta hori antzinat ematen du. Bai autetxi, gaur egun ez duzu inoak ikusiko iparraldean, erraten, etxe bigarren egoitzak defenditu behar direla, edo zabaldu behar da. Gaur egun, denek eskuinetik ezkerrera erraten dute beste politika bat behar dela etxeek izin bizitza.
Beraz, hori dena ikak ekarri du. Egan nahi baita, zabal, idei horiek gizartea zabaldu direla, eta onartu bat direla. Eta bereziki ikusten da instituzioaren gaiaren inguruan, bateraren, plataformaren inguruan, mugimendu zabal bat antolatu da. Badira abertzaleak, baina badira ez abertzaleak ere. Eta denek gauza berdina eskatzen dugu. Iparraldea ezagutu izan behar da, onartu izan behar da, eta hori nunbait gure lanaren eta gure borrokaren froitu bada. Eta uste dut hori biziki importanta izan dela ere. Eta filman ikusten da pixkat, eta baina hori iparraldean egunero bizitzen dugu eta ikusten dugu. Ez da irabazia, gestolanak gelditzen da egiteko, baina nunbait lortu dugu lehen erraten digutelari zuek ameslari azizte edo okierrago erro batzuk zizte. Gaur niok ez du erraten hori. Erraten gaituzto kontrario. Erraten gaituzte, bai numet arrozoina zinuten. Eta zuek ez bazineten hori izan, gaur egun ez ginoen hau dena lortuko. Orduan, uste dut hori biziki importanta izan dela iparraldearen etorkizunarentzat eta ezagupenarentzat. Dituen independentismoa eraiki nahi badugu, antropologia gutxiago eta politika gehiago egin beharko dugu. Galderak pixkat irakurri berri dudan zati honen inguruan egituratuko dira, naziotasun sentimendu diferenteen inguruan, eta hona hiru galdera, zuk nahi duzun doirutan neurrian erantzutzeko jango nuke. Zein dira Euskal Herrian dauden naziotasun sentimendu diferente horiek? Mundu osoko etorkinak hartzen dituen herrialde multinazional batez ari gara, ala Espainiak, Frantses, Euskaldun nazio sentimentu ez. Zein justifikazio dauka? Diferenteak garela pentsatzearen plazeraren teoria, hori aipatu duzu, baina benetan diferentea sentitzeak plazera eragiten ote du herri honetan, eta ez da diferentziara eki behar berdintasuna baizik galdera. Baina ez dugu berdintasun egoera bat jasaten, non berdintasunaren faktorea frantsesa eta espainola diren. Hoja galderak, pixka bat, ez da baira, jamai behartzen. Galderari, lehenengo galderari, zein dira Euskal Herrian dauden naziotasun sentimentu diferente horiek? Bueno, evidentea da, ez? Zenbat sentimentu, egongo dira, ez dakit zenbat, egongo dira, ez dakit. Baina, hor argi dago, hiru behintzat nagusiak dirala, hiru nazio sentimentu. Eta gainera berezitasun badokate, beraien lurrean daudela, pentsatzen dute, ezta? Beraz hori bada bereizgarri bat, kontutan hartu barreko bereizgarri bat. Horrek ez esan nahi dut, horrekin testuan ze esan nahi nuen. Behar bada, hasi beharko dela pentsatzen independentismo pluri nazional batetan, zergatik, gehiengoa lortzeko bide bakarra dela pentsatzen dudalako, eta horrek esan nahiko luke, etorkizuneko Euskal Herriko estadoak plurinazionala izango litzatekeela. Horrek zer esan nahi du, eta hemen beti egoten dira honekin eztabaidak, ez? Horrek zer esan nahi du, kultura, askotan nazioa eta kultura berdintzen dira, eta nik uste berdinketa guki izan daitekeela batzutan, esan bestean, segregia jola. Horrek zer esan nahi du, etorkizuneko Euskal Herrian kultura espainiarra gehiengoa izango lukela, hegemonia izango lukela, hegemonia normaltasuna izango lukela, ez luke zergatik. Hori nik uste dute gaur egun marrazten dugun independentismoak marraztuko da etorkizuneko Euskal Herrian eraikiko dugun estatua. Hau da. Ikasi nahiko nuke, aipatu duzu kolonizazioaren eta esan dudala, eta ezakit konturatzen garen noraino gure bilera hau bera akto politiko bat izateaz gainera, ze hori ere bada, noski hemen politika egiten ari gara, hitz egiten ari garelako askapenaz, baina identitateaz hitz egin beharra ezakit konturatzen zareten noraino den kolonizazioaren efektu bat. Zuek irudikatzen duzu espainol talde bat elkartuta, olaku bezala sala batean, espainol identitatea zein den gogoeta eginez, pentsa ezin da. Herri guztiek dakite nortzuk diren herritarrak, bertakoak eta nortzuk ez. Hori da gauza inkonstiente bat, guk ere badakigu. Kontua da, ez dugu ez asmatzen bidean eta iruditzen zaiku, nola egin eta gure identitatean eta sartzen gara, baina azkenean identitatea da. Irudikatzen duzu pertsona bat, pentsatzen nor naiz eta litzateke pixkat patologikoa, ezta. Zentzurretan, herri hau kolonizazioaren biktima da, kolonizazio zarraren biktima da, 500 urteko menderakuntza ez da bainik pasatzen,
Eta gu kolonizazio horren biktimak izaki, hori gara, pixkat horrako gauzetaz hitz egin beharraz, ez? Eta zentzorretan ez naiz inori leporatzera etorriko, ez zuzen ere, beharrezkoa da, pixkat kolonizazio kapa horiek entzeko, ez da? Identitatea da, gauza bat, betu beharko nuela oso argi. Iparraldean euskaldun izatea zer den, Lapurdin ongi zehaztu didazu zen da esan behar nuen iparraldean, bai hemen bezala iparraldea dena ez dela zaku batean kabitzen, eta aski errealitate desberdinak biltzen direla eta paisaia desberdinak badirela baita linguistikoak ere, eta gainera arras desberdinak batzuk. Lapurdin ere, baina pixka bat homogeneitate gehiago izan dezake, ni ere ez naiz Baionakoa, baina gutxi gorabehera Baionako errealitate linguistikoa berezitasun batzuekin bizi dituen Hendaiarra naiz, eta Hendaian 30–31 urte daramazkit eta hango egoera oso ongi ezagutzen dut, baditut lagun euskaldunak, ikastolakoak txikitakoak eta baditut lagun frantses asko. Eta euskaldun izatea Lapurdin orain eta uste dut luzaroan autu bat izango dela. Hizkuntzaren normalizazioa hitz egiten da eta euskaldun normalizatu bat izateko gogo edo aldarrikapen batez, baina uste dut urte askoan, behar bada nire bizitza osoan, hala ez balitz nahiago, baina euskaldun izatea autu bat izango dela, eta autu horrek egunero kontzientziz eta batzutan nekez autu horri eutsi beharra bakarrela berekin, etxetik kalera ateratzen zaren orduko askotan. Lurraldetasunari buruz mintzatzen girenean, askotan oso perspektiba unidimentsionaletik ari gira, ez? Beti baditugu gure eskemak eta gure dogmak eta oso abstraktutik ari gira. Eta eztabaida honetan interesgarria bada beste zerbait, nire iritziz behintzat oso perfil desberdineko jendea dela eta lurraldetasunari heltzeko bakotsak bere begitik eta bere haritik tiratuko diola eta horrek beste ikuspegi bat edo beste dimentsio bat emango dio gaiari eta lurraldetasuna pentsatzen dugu ez dela bakarrik perspektiba bakarriko gai bat eta badituela harimuturrak han eta hemen. Orain arte lurraldetasunaren kontzeptua izan delako Espainiak eta Frantziak ezarri diguten kontzeptua. Eta guk bat egitugu kontzeptu hori. España es inconcebible sin el País Vasco y Navarra. Euskal Herria ez da onargarria iparraldea eta Nafarroa. Diskurso horiek erabat mimetiko dira. Eta horiek suposatzen dute lurraldetasunera iristeko begirada bat, begirada modernoa, begirada jakobinoa, begirada bat, Josas Domendio Berazkedeko liburuan esaten duna, Frantziak eta Espainiak defendatzen duten begirada. Eta gure ikuspegitik, gure begirada ezin da hori izan. Begirada horren ondorioa zein da? Urrenkeran jarri ditugula, lehenengo eta behin lehentasunera batekoa lurralde batasuna. Lurralde batasunik gabe ez dago ezer egiterik. Lurralde batasunik gabe pikutara goaz, galbidera goaz. Lurralde batasuna da abia puntua. Hori da, ez da diskurso nagusia orain. Gero azpian egon da lurraldetasuna. Eta lurraldetasuna zertzen? Euskal lurraldeen arteko artikulazioak, harremanak. Hori, bigarren mailan eta benetan ustiatu gabe horrek ematen dituen aukerak. Orain dauden aukerak. Hirugarrena lurraldea. Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, lurraldeari buruzko beste kontzeptualizazio goitiberako. Klientelista. Diputaziotik, ezarritako batitza klientelisten arabera. Eta azkena, eta hori izan da beste akats oso larria, lurra. Lurra. Eta lurrarekin zer egin dugu urte hauetan. Zer egiten ari garen oraindik ere, handik etorren ez duran gotikona, deskargatik. Eta deskarga, deskarga onduan ezkio. Eta ezkio gainean beste azpiegitura. Lurraldetasunaren berkontzeptualizazioak zer eskatzen du? Piramide horri buelta ematea. Hain zuzen ere buelta ematea. Eta lurratik abiatzea. Lurratik abiatzea eta lurratik egitea reflexioa. Eta lurrak eskatzen duen hausnarketa. Bai
landa garapenari dagokionean, bai azpiegiturei dagokionean, bai burujabetza elikadurari burujabetzari dagokionean, bai eta lurrarekin lotuta dauden beste zenbait elementuen zainketa, orain arte egin ez da. Gu hemen gaude, eta hemen gaudela jabetzeak, hemen gaudela lurralde jakin batean bizi garela, lurralde jakin horri bizitza ematen diogula, eta nolabait ere lurralde horrekin gure etorkizunaren ametsa egiten dugula jabetzeak, bere biziko garrantzia dauka gero aurkituko ditugun edo bilatuko ditugun erantzun horientzat, ezta? Bigarren elementua gainera, gure egitekoa bada gure geroaz arduratzea. Bada gure geroaz, egunero jan beharraz eta gure osasunaz eta gure artean ahulen daudenak zaintzeaz eta etorriko direnei beste etorkizun bat prestatzeaz. Gure egitekoa da, guk egiten ez badugu, ez du beste inork egingo. Eta horrekin batera, jabetzen gara, ekonomia eta gizartean ikuspegitik, badaudela arlo batzuk gainera egituratzaileak direla. Hau da, ekonomia eta gizartea esaten dugunean, aktibidade ekonomikoak egituratu egiten gaituela. Lurraldeak egituratzen gaituen bezala, edo aktibidade akademikoak, edo komunikabideek egituratu egiten dute, edo desegituratu. Eta egituratzaile izan daiteken hori, egituratzaile den, edo desegituratzaile den ikusi beharko dugu. Baina jabetu behar dugu hiru elementu horiekin. Lurralde bat dugu, bagaude leku batean, gure ardura da, gure geroa arduratzea, herri bezala, persona bezala, eta berri da non jaioa eta nondik etorria den. Eta hirugarren, gainera, ekonomia eta gizarteak egituratu egiten gaituzte. Beraz, hiru oinarri horiekin badago axioma edo arau nagusitzak hartu dezakegun ideia bat. Herri izateko, nolabait ere, elkarrekin bizi, elkarrekin sobritu eta elkarrekin soluzioak aurkitu. Ez dago beste errezetarik. Askotan azpimarratu da eta behar bada azken 10-15 urteetan are gehiago, Euskal Herrian badirela hainbat errealitate instituzional edo administratibo. Eta horiek kontuan hartuz egin behar dela aintzina politikan. Zein dira azpimarratzen diren errealitate instituzional horiek, badira batetik EAE, bestetik Nafarroa, eta bestetik Ipar Euskal Herria egitura administratiborik ez daukana. Kontua da, ematen du, gaizki ulertzen ari naiz gauzak, edo bederen hori da daukadan inpresioa, eta hori da ere, joden larun batean berean mitina eta zenbait asterenako fikoan zabaldu zena, errealitate administratibotatik abiatuta egin behar dugula aurrera horrengo urratxetan. Eta hori izan da urte askotan zatiketa arrazoietariko bat mugimendu abertzalean, eta gaur egun iduriz adostasun bat lortu da abiapuntu horren inguruan. Gertatzen dena da, errealitate desberdinak behar badirela beste batzuk ere, eta nik iruditzen zait, iparraldetik maiz egan izan zaio Gipuzkoako abertzaletasunari, leporatu izan zaio, pixka bat jokatzea zentralismoz eta jokatzea haien egezeten arabera noski. Baiona ez da segura, edo ez da Donostia. Eta orduan, ezin dira ulertu gauzak berdinen. Desberdintasunak noski instituzionalak badu azalpena, desberdintasunak badaude sozialak, politikoak, soziopolitikoak, ekonomikoak, kulturalak, batez desberdintasun mota asko dago Euskal Herrian, eta desberdintasun bezala antzekotasunak ere, eta nik azpimarratu nahiko nukena da, desberdintasunak eta antzekotasunen mapa ez duela beti bat egiten mapa administratiboekin, edo mapa instituzionalekin. Eta uste dut, aipatzen direnean desberdintasunak edo egezetak nola jokatu edo ez jokatu, ez dugula beti egaten, ez dugu jokatu behar Gipuzkoan bezala Lapurdin, errealitate administratibo desberdinak direlako, bezik eta herriaren kointzintzia, herriaren egoerak desberdinak direlako. Eta desberdintasun horiek urtetan, hamarkadetan, mendetan zehar, gure menperatzaileek indartu dituzten desberdintasunak dira. Adibidez, jende asko, joten dena nik bakadera, hemen ez dira berdin, ez dute gure ordutegi berean jaten, ez dute janaria, ohiturak desberdinak ez. Desberdintasun horiek askotan elikatu dira
gero eta kolonizatuago gaudelako, gu iparraldean behar gero eta frantsestuago, eta hemen markatu gauzak hain gordinki erraten, gero eta espainolago. Eta horrek esplikatzen du gauza batzuk. Eta beste batzuk ere, adibidez, azpiegiturak aipatu dira, edo egiturak, etorri dira areagotzera. Nik adibidez gogoratzen egin zerako sortua garai hartan, bena aitak maiz kontatzen dut, bere ama, alduden bizizena, maiz joaten zela, normalean astero joaten zela, Elizondora merkatura, oinez, mendiz. Uztakitzen demora bat esatzen zuen, ordu bat joateko eta ordu bat itzultzeko, edo piskal gehixo. Beren gero, errepideak eta hobetu zituztenean, eta hori joatzen Donibane Garaziera. Donibane Garaziera Euskal Herria da, eta baina, jan nahi dudana da, Baztan eta Baigorri arteko harreman horiek gaur egun baino askoz sendoagoak izanak direla garai batean, eta lurralde antolaketa baten ondorioa izan dela ere elkarrengandik urruntzea, ez bakarrik arrazoi politiko edo ekonomikoki ere izan dira Ipar Euskal Herria, Frantziak nahita azpigaratu du, urteetan dedikatu du osoki turismoa, Frantziatik zetorren turismoari, eta turismoa zere pixka bat gero aipatu nahiko nuke. Kostaldezentrismo, atlantizista, berdista, aranista, paktista. Hori da bertsoa. Baina hausnarketa eta gero behar bat da bertsoa itzuliko nez. Lehenik eta behin, bukatu beharrean nago, nik ez dakartuna Nafarroako begia, inora ez, Nafarroa garaikoa behar bada bai, ez diot inori bukatu nahi bere Nafarra izaera. Beraz, Nafarroa garaiko ikuspegia bertzerik ez dakart, zerbait baldin badakartera. Zehaztasun horiek botata, lurraldetasuna nire irudikotz autu politiko bat da. Oda, Euskal Herriaren lurraldetasuna autu politiko bat da. Momentu jakin batean, pertsona jakin batek edo batzuek hartzen duten erabaki bat. Oinarritu dezakegu datu historikoetan, oinarritu dezakegu Axularren esaldi famatu horretan zeren anitz moldez eta diferentki mintzo baitira Nafarroa Garaian, Nafarroa Beherean, Lapurdin, Zuberoan, Bizkaian, Araban eta Gipuzkoan eta bertze anitz lekutan, horretan oinarritu dezakegu. Oinarritu dezakegu gutxi gora berako koherentzia kultural batean, oinarritu dezakegu lurralde funtzionalitatean eta koherentzia ekonomiko-sozialean, oinarritu dezakegu geopolitikan, geopolitikoki logikoa den lurralde bat, oinarritu dezakegu gainera geoestrategikoki egoki kokatuta dela, eta oinarritu dezakegu imaginario gutxi gora bera konpartitu batean. Orain, elementu guzti horietatik hartu ditzazkegu batzuk, ala denak, ala bakoitzari gehien komeni zaizkionak, eta horren arabera lurralde bat definitu. Azken aspaldian abertzaletasunak oroar, eta ez bakarrik abertzaletasunak Euskal Herria kontzeptupean azken, batez ere karlismotik aitzina, Euskal Herria kontzeptupean ez zuzen ere Axularrek zioen lurralde horiek aipatzen ditu, eta Lucian Bonaparteren 7 lurralde horiek ematen du izan direla kontzientzia politiko eta subiraniaren aldeko jarrera izan duen giza komunitatearen lurraldetasunaren autua. Nik ere horrekin bat egiten dut eta hori aldez aurretik erraten dut, ezta? Eta iruditzen zaidalako lehen aipatu ditudan elementu guzti horiek, datu historikoak, kultura politikoa oso importante ez dut aipatu lehen, baina 7 herrialde horietan daukagun bizigaren gehienok edo nintzen daukagun kultura politikoa oso antzekoa da, eta kultura politikoa diodanean erran nahi dut giza eta sozial antolaketari dagokionez, eta pentsa dezakegu batzarretan, auzolanetan, edota bertze batzuek foruak deitzen duten horretan, azken finean galdutako edo ebatxitako soberaniaren aztarnak bertzerik ez diren foru horiek, baina azken finean gure kultura politikoaren errautsak direnak. Horrek osatzen du koherentzia bat. Horrek ematen dio lurralde bati nolabaiteko izakera onargarri bat, ala ez, baina beti ere autu politiko bat da. Nere bilurra, nere kezka da, batez ere bat egiten dudalako pixkat konpartitzen dut, zuek egin duzuen diagnostikoarekin, nik ere uste dut badago dela egoera
larri batean eta baina ez talde batetik sentidu nahi dut, pentsatu nahi dut eta jarri nahi dut jarrera eraikitzaile batean aurrera begira eta benetan askoz eraikitzaileagoa da baikortasunetik abiatzea eta mobilizazio horretan aurrera egitea ikusi gabe, jakin gabe oso ondo, benetan ere nora eramango gaituen, ezta? Baina aipatu duzue esaldi bat, ni asko kezkatzen hauena eta da izateari utzi izateko. Nik ez dakit gauden izateari usteko moduan, hau da, atez eraikitze prozesu baten sartzeko eskema horiek apurtzeko. Ni neuk behintzat momentu askotan sentitzen dudana da, daukadan bakarra dela daukadana, eta gainera ez dudan ez ikusten hori ubera doanik momentu askotan, bakarri falta zait pentsatzea izateari utzi behar dio dela berriro izaten hasteko. Orduan, nik uste dut bihotza banatuta daukagula jende asko, alde batetik tristetzen garelako eta jarrera eskor batean kokatzen gaituelako aipatzen duzuen diagnostikoa, bai Ipar Euskal Herriari dagokionez, bai Nafarroari dagokionez, eta bestalde batetik behar dugu sinestu badagoela bide bat, eta bide horretan eskemak apurtu eta egin daitekela aurrera herriaren indar hori nolabait aprobetxatuz, ez? Egituratu eta hainbat ideia eta esan ditut lagun artean, ez da? Behar da ez jakintasuna da gainera galdetzen den. Bat daukago Euskal Herrian erakunderen bat, edo norbaitzuk ari direna diagnostiko bat egiten, diagnostiko bat nola ze eratako lotura dauzkagu atal desberdinetan, hau da, hezkuntzan, industrian, nekazaritza mailan, ez dakizuek, ez dakit, norbaitzuk ari dira diagnosi hori egiten? Elementu ere erabiltzen ere, uti posidetes juris edo juren esateko, eta hori ere gertatzen kolonialismo garaian ere bai. Nola soluzien estatuak? Metropolik zeuskaten kolonien arabera. Badakigu gero marra horiek zerekan ez duten, harri asko zatituta gelditzea eta bar. Beraz, erengo administratibo horiek betetzen dira. Eta Euskal Herrian ere behar bada, garrantzitsua da nolabait ere, analisia, ez du bestelako. Hau da, garrantzitsua da kontu egin normalen erengo administratiboak berak aldarrikatzen da independentzia. Orduan, guk ikusten dugu gure mapan Trebiñuko zulua ere aintzat hartu beharrekoa da, gero asko zailagoa izango litzatekeela, uste dut ulertzen dira zen esan nahi dut. Lau urrats ikusten dugu normalen egoten sensazio prozesuetan, lehen da bizi mobilizazio garrantzitsu bat egon da, erakundeak ere bultzatzen dituela, herritarren ahalduntze bat, Katalunian oso nabarmena izan da, herri galdeketek nolako indarra izan duten, eta beste puntuak aipatu ditugunak, ez sortzen da negoziazio bat estatuaren artean, eta sezesio gauzatzea, estatu espaldin badago negoziatzeko prest edo galdeketa egiteko prest, azkenean alde bakarreko adierazpena goten da. Eta bestean, referendum baldin badago adostuta, puntu horretan izten da. Eta azken elementua nazioarteko onarpena. Hori izango litzateke normalen estatuak sortzeko segitzen diren bideak. Bainokan puntu atorrek Euskal Herrian zea isla izan dezaken, baina berutzeko oso luzegoaz, eta segurazki zuek ere gero, ekarpena Euskal Herrianako eta Hemen gure hitzaldia presentatu denean nazioarteko independentzia prozesua titulatu da. Bistan da, estatu propio antolatzea dela independentziaren ezaugarririk behinena eta argiena, ezta? Da nazioatuen erakundeak, urtzik ondo esan duen bezala, estatuak ditu nazioarteko sujetu. Baina, badago ñabarduratxo bat. Askotan nazio propio izan da ere, ez dago erabat argi nazio horrek independentzia eta buru jabetza daukanik. Eta adibide konkretu bat, gainera Europar Batasun barruan, une honetan Greziari gertatzen zaiola izango izateke. Beraz, nik hor begirada apur bat zorrotzago egingo du zentzu horretan. Saiatuko naiz aztertzen, independentziari begira, estatu propioa izan, ala ez, ze bide, ze urratz, eman behar diren, ezta? Eta estatu propioa izan ondoren ere, ulertzen da, ñabardura hori egingo dut, ezta? Eta joko dut zuzenean, espero dut asko luzatzea, gero zuek ere, segurunik zer esan handirik daukazuelako honen inguruan, nire esperientzia konkretutik, ezagutzea eta barrutik ezagutzea tokatu zaidan kasuetara. Eta saiatuko naiz apur bat talde diferentetan, da bat dator gainera urtzik egin duen eskemarekin talde diferentetan zailkatzen. Behar da,
independentzia eta gure bidea lantzen hasi beharko luke jubilatu etxeetan. Jesus Egileguren ere adin horretan hasi da gauza interesaten, altzari ursen alatxu, eta ez da, igual izan bide bat. Txantxa, eskat, garri dago biztakoa da, Madrildik zetorriko zen ezin gara egon. Orduan, alde bakartasunen eskat idei hori eutxu nahi nioke, eta hortan, ez egitez, entzuten diren, asko entzuten diren hainbat kontzeptu. Lehenbizi, erabakitzen eskubidean bila joan behar dugu, zuzenean independentzia bila, Katalunian esate baterako bigarren horri heldu diotela gehiago dirudi, eta erabakitzen hasi euren kabuz, lege eta gainatiko ez da. Indar bat, baina nola egin. Esaten digute egituratu egin behar dugula gehiago, lotura sortu behar ditugula. Ez altzen zuei iruditzen zuei, indar hori duteko jendeek sinistu behar du benetan, gere estatu propioarekin, independizatuta, asko hobeto biziko gerala. Baina hori sinistu egin behar du, eta sinisteko estenatoki hori ikusi egin behar du. Zeizu iruditzen gure arte loturak sortu, egiteratu, gure Euskal Herri bat oain oso zailo dugu, banetuta gaudelako irugutan, orduan gure arteko lotura gehiago, hau ezagutu, gure baliabide ezagutu, bertan ekoiztu, bertan konsumitu, bat egin, hori dena egin behar dela jendea benetan konturatzeko guk ez dugu inon berri. Eta horrela hasi independizatzen. Independizatzen hasi, beste beharrik euki gabe, behar hori kakotxatzen jarrita, baina gu hemen ondo bizi genezake geok erakudeatuta. Baina horretarako, pentsatzen indarrak eta nire aurreko neritz egin duren zen bezala, nahiko sakabanatuta bat ameni dabil bestean bestetik, ez dakigu zein zertan ari dan, behar dugu norbait gidatuko gaituena, edo ez dakiz zerbait garbi ikusiko dena, bide honetatik jundargea eta egitekoak hortxik lehenengo independizatzen.